Txika sobresalto entzuten ari gara Maialen Gurbindo, Atarrabiako alaba, kantaria, abeslaria. Egunon, Maialen. Kaixo, egunon. Bueno, txika sobresalto. Txika ulertzen dugu, baino sobresalto, zergatik? Ba, nere amak, ez dakit, pues, nera bezaroen errantzian Maialen lasai, ze, bueno, pues, ni beti danik pixka bat horrela, ez? Maialen lasai, que la vida es un suspiro errantzian orduan. Neri horrek, etzean gehiagik kuadratzen nere buruan, ze niretzat suspiro da azkenekoa, oza, bizitzen niretzat ez da suspiro. Orduan erran nuen, haber zerbait inmandatu behar dut, haber zer da niretzat bizitza, eta pusorio, okurritzitzean, sobresalto. Gero ni superheroina bat izan nahi nuen, bueno, pues, izan daiteke txika sobresalto, eta nire misioa da munduari erratea hori bizitza sobresalto bat dela. Bai, ala uste duzu, bizitza bat bateko salto bat, ez dakit, aurrera pauso bat dela, kolpe handi bat? Ez ki, polita iruditzen zait, ze sobresalto ez da ona, ez da txarra. Orduan, ez dakit, la ley de Murphy bezala, ez? Ez duela erran nahi zerbait txarra gertatuko denik, baizik eta gertatua baldin bada gertatuko dela. Sobresaltorekin pasatzen zait zerbait antzeko. Pues gauza polita, gauza txarrak, baina uste dut fuerte bizi behar dela, ez? Edo, ez dakit, bon, nire iritzia, claro. Bai, karpe dien, egunean, egunekoa, ez da? Dagoeneko, sinapsis, zure azken lana plazaratu duzu, zenbagarrena duzu, bigarrena? Bigarrena. Bigarrena. Eta gogoratu dezagun, zu famatu egin zinela, bereziki Operación Triunfo saioan ibili zinelako. Bai, bai, izan zen nire modua, azkenean beti horrelako artista emergente zarenean, o, bueno, inork ez dizula kasurik egiten, basikamente. Eta badagor horrelako kristalezko ez dakit, zaude hor sartuta, ezin zara atera, saiatzen zara, ematen dizkiozu kolpeak, baina ez dago modurik, eta bat batean pasatzen da zerbait, pues hori apurtzen da, eta jarraitu bertxara lanean, eta guztia, baina nire kasuan izan zen Operación Triunfo, eta pues hori oso eske ematen dizkiot eskerrak, ze, bueno, pues duela urte eta piko ez dudala beste gauza batean lan egiten, nien garbitzen deguen, orduan. Zu ezagutzera emateko aukera, eman zizun Operación Triunfok, baino hainbatek kritika egiten dio saio horri ez da, bai pertsonak eta kantari bezala promozionatzeko bidea dela, baino bestalde batetik ere reality bat dela, zein da zuk egiten diozun kritika? Bueno, azkenean, niretzat, oza, gehien mintzen nahuena, igual da badagoela jendea, lehen bizi ezagutzen dutela pertsona zure obra baino, ez? Gero, ba, bueno, pues azkenean beste gauza esko bezala, bada negozio bat, orduan, pues badaude gauzak aie interesatzen zaizkiena, eta igual zuri ez. Baina, bueno, pues horrelakoa da bizitza badakizu, non sartzen ari zaren. Niretzako izan ditu gauza on pilo bat, txarrak baino gehiago, txarrak ere eduki ditu. Baina nik uste dut beti izan behar dituzula hankak lurrean jarrita, eta horrela baldin bada, kontrola eduki alduzu, oza, momentu guztietan. Bueno, esperientzia bat. Bueno, haizu, esan duzu, bada ez bada, tentu zibili behar duzula mundu honetan, ez da? Sarritan artistak erretzeari, edateari, ez lo egiteari ematen dio delako, ez da? Baina hori ez da zure kasu. Saiatzen naiz ez ez. Ni barkamen askatzen diot nire gorputzari egiten dizkiodan gauza guztien gaitik. Baina, bueno, azkenen nire psikologarekin hitz egin dut askotan. Badago jendea, ni ezin dut nire burua gelditu askotan. Orduan, oheratzeko momentuan, txikian nintzenetik askotan izan da, pesadilla bat, baina handia orduan erraza da, pues, ez lo egitea, o
Pixka bat horrelako anestesia ematen dizun zerbait hartzea, pues garagardoa o ez dakit. Aizu, sobresalto, adrenalina eta bestelako tituloak, ez da? Zure azkeneko diskoak, ez dakit, nola baitere, psikologiarekin eta nervioekin zerikusia daukaten tituloak dira horiek. Zergatik ari horri jarraitu diozu? Ez dakit, zure eguneroko bizitzaren berri emateko izan da hori, Maialen? Bai, azteko niretzat gure buruaren barnean gertatzen dena, niretzat da, ez dakit, osea, gustatzen zait unibertsua baino gehiago, ez edo, da niri zirrara gehien sorrarazten didan gauza. Orduan bat batean, eniegaz nintzen psikologia ikasten, uneden, aldi berean ni psikologoan nengoen, agorafobia krisi batzuk eduki nituelako, eta bat batean, hasi ginenean hormonak eta neurotransmisora hauek ikasten, niretzat izan zen pasara bat, osea, eske ezin nuen lorik egin, informazio gehiago bilatzen, eta ikusten zer gertatzen zen nire buruan, eta hori, ematen diozu bizitzari horrelako zientzia, ez, eta gelditzen zara lasaiago, erraten duzu, bueno, pues normala naiz, ez, gertatzen zaidana, ez da, justakit. Aizu, beraz, psikologiaren bidetik asko lantzen dituzu zure letrak, nola komposatzen duzu, ezta? Musika zuk zeuk egiten duzu, letrak ere, nola da zure lan egiteko modua? Ez que ez daukat lan egiteko modua, eta hori da, arazo bat ere bizitzan. Orain hori naiz, ez que egiten dudana da, nik sentitzen dut nola nire burkutza edalontzi bat den, eta bat batean, betetzen da, eta batean, pum, eta momentu horretan, pues, arrapatu behar dit, ongi. Orduan da pixka bat, zirkustanzial, ni erraten diot. Ez dakit, badaude abesti batzuk, adibidez, fusion del nukleo, da horrelako, eta gero badaude beste batzuk, progesterona bezala, pentsatu hagoak daudela. Baina normalean, bada, nik ez dudan kontrolatzen prozesu bat. Aizu, ikasten, psikologia ikasten aritu zarela, ipatu duzu, aurretik ere garbitzen, portala garbitzen, ibili zinela, eta etzaizula inporta gainera. Orain, modu profesional batean musikatik bizi zara? Bai, da, uzke, bueno, eski ja lortu dut, ni jakin nahi nuen nolakoa zen hau, oza, esnatu eta nire agenda hartu eta nire agendan dagoen guztia musikarekin erlazionatuta dago. Osa, dena. Lortu dut, tio. Urte batean bukatzen baldin bada, eta jarri behar naiz berriro edozin gauza egitera, edukin nuen txakurpila banderetxean jendea joaten zenean kanpora. Osa, eskigin dut denetarik eta badakit zoriontsu izan ahal naizela horrela ere, baina nik jakin nahi nuen nolakoa zen hau, ze musika da nire bizitzan. Ez dakit, osea, sentitzen dudan, ez dut zer gehiagorekin sentitzen, eta gainera bakarrik nire gela. Osea, ez ditut ez da kontzertuak behar. Behar ditut, baina niri gehien betetzen didana da abestiak nire txan egitea. Osea, eski, jakin nahi nuen nolakoa zen hau. Eta badakit. Orain, egingo dut lanpila bat, hau luzatzeko, osea, aldu dan egingo dut. Eta bestela, pues ya está. Aizu, Maialen, baino ez dituzu erronka berriak, hobe konposatzeko, hobeki konposatzeko aukerak ikastea, edo instrumentoak claro, gehiago lantzea, edo beste hiri batera produktoriak, zigilu berriak ezagutzera joatea, ez dakit, horlako erronkak ez dituzu ikusten aurrera begira, edo zure gela horretan egon nahi duzu konposatzen? Lehenengo gauza niretzat da konposatzaile moduan beti hobea izatea, ze gero produktoreak edo horrelako gauzak gutxartia, super garrantzitsuak, baina ni Santos eta Florenekin oso pozik nago, gustatuko litzaidak haiekin berriz lan egitea, eta nik nahi dudana da estudiora joatea eta nire abestiak gero eta hobeagoak izatea, ez? Bihar daukat nire lehenengo klasea,
zenilean ematen nituen gitarra eta harmonia klasea, eta pues orain operazion triunfostak izan, pues nengoen geldirik honekin. Bihar daukat berriz nere lehenengo klasea, emango dizkit Diego gainera, 21 taldeko abeslaria eta komposatzaia. Piano eta harmonia, ez dut inoiz pianoa, jo, sorpresa, orain. Así que, geldirik, geldi inoiz, bestela, zehingo no. Oltza gainean eta bladu gainean ez du bakarrik talde bat ere badukazu atzean, nez eta txika sobresalto izan protagonista. Claro, gainera dira nire lagunak, bueno, txapa nire basulariarekin bizi izan naiz, bi urte eta piko, nire anaia bezala, Leire Celestino pianoan, Aritz Legarria baterian, Ibai San gitarran, sinteak eta da diseinua egin duena Albarorekin batera, bere lagun batekin, eta nor falta zait. Gorka ziga beste gitarra, beste gitarra duan. Eta listo, nire familia, beste guri errantzia eten. Maialen, ez zara zure lagunekin joango eten egitxin. Bakarrik ikusten zaituzet zuen. Eta pasada bat, da, pues, bueno, orgade, furgonetan, badaukagu orain, jolasteko makina, zar bat, eta gode hor, eta dantzatzen, eta negarre egiten ere, eta, bueno, pues, amar urte haiekin jotzen, gauza batean edo bestea. Bueno, beraz, pretentsio handirik ere, ez dut ikusten zure lan. Hauetan, ez da? Bueno, etortzen badira arrakastak, bueno, ba, etor daitezela, ez da? Baina nien naiz ibiliko batetik bestera burua galtzen eta horrelakoetan. Nahiago duzu, tentu zibile, zure inguruan eta zure ingurukoekin eta lasai, eta zu nahi dituzun kantak egiten eta osatzen. Aizu, irakurri dut, gari batean, Iruñeko Orfeoian ere bilik zinela, hori egia da. Pesatzen dut, Orfeo txikian izango zen hori, ez da, Iruñeko Orfeoian behintzat musika ikasketak egiten, eta... Bai, gaztean, Orfeoi gaztean bai, eskin ni, bueno, musika eskolatik ja botan induten, plan, a ber, pesada, eta nien nuen nahi, esatera, joan zen, nien esatera, eskia, ikusten nituen hor sopranoak, eta iruditzen zaian gauza, osea, increíble, baina nien nuen ere burua hor ikusten, orduan ja bukatu nituen ikasketakor musika eskualan irarion eslaban, maite dudala, vamos. Eta bat batean ikusi nuen Orfeoia, jarraitu alnuela kantatzen, etzuen hainbeste exigitzen, claro, eske baldin bazara super soprano bat, ezin ez gero egon, gitarrarekin lorik egin gabe, imposible, osea, estarriaren txat da, orduan bat batean ikusi nuen Orfeoia eta ematen zituzten lenguaje musikaleko klaseak, kantuko klaseak, eta nire nuen ostras, ikitzu da, egin mituen froga, egin mituen super gaizki gainera froga, baina bueno, sartu nintzen, eta egon nintzen, pues, ez dakit, iru urtez, bi iru urtez, hor, iru ditzen zait, osea, vamos, ni casi no pillo bat, ni me sentu dio de gustia. Gutxienez koro batean egoten. Abestu nahi baldin badute. Ikasten duzu atzean egoten non egon behar zaren modulatzen ez dakit. Bai, besteak baino ez gehiago eta ez gutxiago, ezta? Baditut inguruan lagunak abeslatzetan dabiltzanak eta bai, oso gozagarria da bertan. Egotea, aizu, bestelako izen propio batzuk, Maialen, Mendillorriko Amaia, esate baterako, edo Zuzeu, edo Ane Lukin, edo, bueno, badirela, inbat artista, seguru, bazterretan izango direla gehiago ezagutzen ez ditugunak, baina famatuenen artean, zuek nola ikusten duzu gaur egun dagoen mugimendua, eta gainera gazteak, eta gainera emakumeak? Jo, ba, ni oso polit, atio, da, gainera. Itz egin dutan erekin aldi pilo bat ze, bera da, ni baino txikiagoa. Gazteagoa. Hane orain, emberetzi do, gai. Eta, ba, baten ikusten dut nola bera, badoa aurretik, ez? Ni horretzen daiz, ni emberetzi urte nituenean, eta, bueno, ikusten dutane,
badagoela horretik, orduan, erratu dut, bueno, zerbait ongi egin dugu, gutxi, gutxinaka. Eztak, indik guztien dut oso polita, uste dute lanpillo bat egin behar dugula oraindik, eta horre egon behar garela oraindik, eta ni superheroina bat izan behar dut, eta estenatokira igo, eta hemen dago nin, baina uste dut lan polita dela, eta nabaritzen dela, gero, urrengo generazioetan, orduan. Pozik, eta oraindik haserre, biak. Haserre agian pandemian itxita etxean egon behar izan duzulako, nola bizi izan duzu egoera, muturreko egoera? Hau definitzen duen gauza honena da Fusion del Núcleo, justo abestia ez. Mein nengoen operazion triunfon sartuta, egon ginen bi hilabetez, bapatean erraten digute bitxo hau dagoela munduan, bidaltzen gaituzte etxera, eta bat batean egon behar naiz berriz etxean, bi hilabete sartuta, sare sozialekin a tope, bueno, pues ero. Ero, pues oso gaizki. Aldi berean eskertuta, zen ere familia eta jende guztia ongi zegoen, ez hitzaidan horrela gertutik tokatu, baina beste alde batetik, bueno, pues hori, lagun guztiak, bideo deiak egiten, eta minen goen horrela, eta zer moduz, eta telebistan, eta bapaten ikustrik ingo ezak Twitteren eta YouTubeen, eta norbaitek debaten dizu, te insulta, bestea, eres la puta ama, bestea, eta minen goen horrela txan, sinkope bat egon berdi, eta gainera lan egin gabe, ez dakizu ze pasatuko den, nin ere lana utzita, dinirreten gloek, ja, ezin dut, ez da garbitu ere egin, eta zer egon nintzen lagun baten etxean, geratu nintzen kalean. Orduan, pues, horrela. Oso esperientzia polita. Ezu, hemendik aurrera, udan, esate baterako, batetik bestera ibiliko zara, bolo asko dituzu, zer aurreratu dezakezu? Ba, momentuz uste dut, a ber, atera dira, eske, badaude asko, oraindik itxi gabe, baina itxita ja, eta ja erranda, Murcia, Castro Urdiales, Coruña, uste dut, listo. Baina horrela gertu, hogeita seian, ziudadelan, baditu dala gogo pilo bat, zaila izan da, uistea, baina bueno, hor dago, eta ber. Bueno, haizu, eskuartean daukagu, edo izan nahi dugu behintzat, zure azkeneko diskoa, sinapsis, eta bertan ikusten ditugun kantak eta haien tituluak, fusión del núcleo, zuk aipatu duzuna, selección natural, dopamina, zer gehiago, somatropina, melatonina, menos perdida, progesterona, endorfina, serotonina, badirudi farmazia bat daukazen, oxitocina, zer da? Hauek erraten zidaten amoxicilina, bai, eta batzutan, bueno, txapak nire basulariak da badauka bere kantuen zerrenda kontzerturako, eta jarri behar diot ondoan, pues, serotonina, lo que se mueve, dopamina, mujer eléctrica, jarri behar dizkiot ondoan, zer eski ez ditu ikasten. Baina, bueno, niri egiten zidan ilusioa, irutitzen superpolita, hartu zientzia eta nire paranoia eta saiatu elkartzen. Azkenean da nire paranoia, oza, inork ez dut deus ikasiko nire diskarekin. Da nire paranoia propioa eta ikutzi zaian polita. Ua, jazta. Egiten dut nahi dudana denbora guztian. Bestela, nire txat profesio hau ez dauka zentzurik beste. Aizu, aurreko diskoan ere, antzeko zerbait egin zenuen, oraingo honetan psikologiari jarraitu diozu, aurreko diskoa ere antzekoa izan zen, ari jakin bati jarraitu zenion, edo etzen horrelakoa izan? Ez, aurrekoa ez, azkenen zen nire lehenengo disko orduan hartu nituen, komposatuak nituen abesti guztiak eta elkartu nituen. Da, beste diskonekin egin dut beste lan bat, diskonekin erran nuen, bueno, komposatu nahi edet diska hau, joan nahi dut hemendik, hartuko dut zati hau, hartuko dut beste zati hau, eta agonitzen dut
nire puzlea egiten. Egia da, bestiak direla oso zainetatik ateratak, ez? Ez daude oso pentsatutak, gehiengoa, baina eman nion zentzu bat osotasun batean. Igual bestean ez. Eta orain, pues, urregorako, nago hor, kontzeptu hau ez, hau ez, beste hau ez, eta daukator nire burua, vamos, eta jende guztia maia den lasai, atera berri dago, sinapsis, lasai, baina ni eduki behar ditut ideaiak nire burua, bestela mugiatzen nahi. Maialen Gurbindo, bueno, oso gaizki gabiltza denboraz, baina bueno, ikusi dugu lan bat, abesti batean behintzat, zahara artistarekin ari zarela. Zer nolakoa izan da esperientzia hori, eta gero zehago entzunen dugu gure despedidean. Esaidazu, zahara. Zahara, bueno, eske ni da munduan gehien mirestatu dan pertsona. Osa, ni ikusi nuen zahara lehenengo aldiz, buelta ziklistan, merezko abestiarekin, la fabulosa historia diskarekin, eta ikusi dut bere, pues bere karrera osoa, hortik aurrera, ikusi dut, ez dakit, analizatu dut, hor, musikalki eta eske gauza guztietan iruditzen zait, bueno, pues munduko berena, ni, bueno, ja, ja naiz objetiba berarekin ere. Orduan bapatean berarekin kantatzea, pues niretzat flipante. Aizu, Zaharrarekin grabatu duzun kanta honekin, gure gaurko agurra, esan bezala, txika sobresalto gurean, Maialen Gurbindo, Metropoli Foralean, Sinapsis, zure azkeneko diskoa, eskuartean ekarri duzuna. Estimatua dago, eta nahi duzun arte, eta suerte handia, eta tentu zibile zure kaos berezi horretan, aio. Esken, nila, urrengo arte. Agur. Agur.